Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Herritar guztien giza eskubideak errespetatzeko eskatu du EH Bilduk giza eskubideen nazioarteko egunean Gernika Lumon egindako agerraldian. Eskubideen urraketak guztiekin apurtzeko eskatu die bai herritarrei zein arduradun politikoei eta elkarbizitzarako estrategia propioa aldarrikatu du. Gaur egun oraindik giza eskubideak ez dira errespetatzen. Hori salatu du EH Bildu koalizioak giza eskubideen nazioarteko egunean Gernika Lumon egindako agerraldian. Maribi Ugarteburuk eta Peio Urizarrek egin zuten berba eta koalizioaren izenean EH Bilduk bakearekiko eta konponbidearekiko erabateko konpromisoa berresten duela adierazi zuten. Historikoa berreskuratzeko helburuarekin. Prozesu guzti honetan oroitmen historikoa osatzeko gertatutakoaren inguruan egia osoa atera beharko da. Eta horretan biktima guztien egia, justizia eta erreparazioa bermatu. Eta Euskal Herria Bildutik uste dugu hori guztion artean egin behar dugula. Hala, Euskal Herria konponbidearen bidean jartzeko zenbait neurri bultzatu behar direla dio EH Bilduk. Salbuespenik barik, biktima guztiei aitortza ematea eskatu du, eta gizartea batze aldera, adiskidetzarako ekimenak eta ekintzak garatu behar direla uste du, aldaketa politikoa eguneroko bizimoduan islatu dadin. Bermeon euskaraz bizi nahi dutela aldarrikatuko dute herritarrek zapatuan. Kalera aterako dira eta kirolean zein jolasean ospatuko dute euskaraz bizi nahi dute eguna. Euskaraz bizi nahi dut dinamikaren baitan antolatu du egun hori Euskararen Kontseiluak Bermeoko zenbait talde eragileren partaidetzagaz. Hala, Euskararen aldeko kontzientziazioa bultzatzea dute helburu. Euskaltzaleok euskaraz bizitzeko nahi sendoa izanik, guztiok aldi berean eta norabide berean eraginez, euskaraz bizitzeko baldintzak sortzea ahalbidetu gura dute. Horrela, hainbat ekintza antolatu dituzte zapaturako. Mendi ibilaldiagaz hasiko dute eguna eta ume txikientzako jarduerekin amaituko dute. Tartean, hala ere, herri lasterketa eta txirrindu ibilaldia ere egingo dituzte. Mundakako hiri antolamendurako plan orokorraren proposamenak 188 etxebizitza eraikitzea aurreikusten du. Udalak dioenez, etxebizitza eskuratzea erraztu gura die herritarrei. 188 etxebizitza eraikitzea aurreikusten duen hiri antolamendurako plan orokorrari lehen onarpena eman dio Mundakako osoko bilkurak. Etxebizitza eskuragarria bermatzeko konpromiso hartuta, proiektuan aurreikusten diren 188 etxebizitzetatik 136 tasatuak izango liratekela azaldu dudalak, eta 164 araudi liberrekoak. Azaleko 100 bat aparkaluku sortzea ere jasotzen du planak, aurreikusitako lurrazpiko ez gain. Helegiteak aurkezteko epea zabalik dago oraindik. Dena den, herritarrei planaren berri emateko prozesua abiatu du udalak. Eta Gautegi Zarteagako eskola umeek planetariuma bizitatu dute herrian bertan. Herriko frontoian ipini dute planetarium mugikorra eta berau ikustera joan dira Gautegi Zarteagako Montorra eskolako umeak. Herritarrek ere planetariuma ikusteko aukera izango dute arratsaldeetan. Horretarako kulturetxean eman beharko dute izena. Gabonetako zesta punta txapelketa asteburu honetan hasiko dute. Gernika Lumoko jaialai frontoian jokatuko dute eta abenduaren 24an izango da finala. 50. urteurreneko ekitaldiei amaiera emango die Gabonetako zesta punta txapelketak. Sailkapen kinielak asteburu honetan eta hurrengoan jokatuko dituzte, eta hilaren 24an izango da finala. Partida guztiak Gernika Lumoko jaialai pilotalekuan jokatuko dituzte. Errugbiko eta zeskibaloiko taldeek ere etxean jokatuko dute partida asteburu honetan eta gogoratu, Ereñon Txomina Arana pilotu ereinarraren aldeko jaialdia egingo dutela zapatu honetan. Marijesiak, abenduak eta kebonikoak kantatuko dituzte asteburu honetan Ibarrangelun. Gernika Lumon ere astelehen goizaldean hasiko dituzte Marijesiek 9 urreneko errondak. Besterik ez aste honetan gogoratu bien bitartean, busturialdea.hitza.info atarian izango duzuela, azken ordukoan barri. Ondo izan. Herriko abadezen Dondomingoren omenez Marijesiak, abenduak eta kebonikoak kantatuko dituzte Ibarrangeluko elizan. Eako, Gautegi Zarteagako, Gernika Lumoko, Lekeitioko, Musikako, Jurretako eta Ibarrangeluko herritarrek parte hartuko dute. Amen.
dela